Da orduan sartu abien, frantzesa sartu abien, campo de concentración de Gurs. Da, bueno, han etxurie, han barruen egon zan. Badaki usulan egon ziren, zegoen danadaki. Da, bueno, gero, han egon zanien, etxurie, berak komportamento onak iaben, esatea bien, onak iabiela. Eta, bertako jefen batek ero, grupokuek, zer abien, intendenzian sartu abien. Da, etxik gurtzien, ogize ekarten, generu ekarten, erriki, gurzetik, handik gur nion, gurzetik kanpo konzentrazioa dugu, kilometro, erongo die, pizka gora, bera. Da, bueno, joete esan ara. Da, ara joel zanien, alistu esan, zerrek jaben, karta bieldu. Karta bieltza bezan. Da, kartak, etxuri haieketan ziren, udaletxera. Eta nundi bialtze bazan? Gurzetik. Gurzetik, baina... Joete esan nire gurzeta ebenien generue hartzen, kanpo de kontratazion dugu zan jentiai, euren barrakoi ero, berak zertxaben, aprobetxo iaben, araiz etxera joetie. Da etxurie, han ezetu iaben, handra bat, darek handriek, gero hontxe zanik, da kontakutzu terregatxua, etxuri etxeik iaben, generu erosi, da bide batez, kartak eskribi dute, da entrego ditutzen da Mercedes bieltzeko txera. Zegro bera, segun ginen, da kontakutzu. Da, zerrek jabien arek handriek bieltza bezan kartak. Bia, karo, haiek eta zan udaletxera.